Bazenekiten gizabanako bakoitzak batez beste egunero 30 litro ur xahutzen ditugula? Xahuketa hori iturri eta txorroten erabilera okerragatik esaten da gainera. Izan ere, txorrota 20 segundutan soilik irekiz gero litro bat ur ateratzen da. Beraz, eskuak edo hortzak garbitzerakoan txorrota ixten ez badugu, litro erdi ur edo gehiago joango da ustubidetik behera bataz beste, alferrik galdutako ura hain zuzen ere. Horrek zer pentsatu eman digu, nola aurreztu ezakegu ura eskolan eta etxean? Lehenik eta behin zuzendaritzara bideratutako eskutitz bat idatziko dugu. Eskolako txorrota guztiak kutsadore bidezko txorrotengatik ordezkatzeko edota sentsoredunak jartzeko eskatuko dugu. Ondoren ikasgela guztietatik igaroko gara gure ikerketen datuak aurkezteko eta uraren erabilera egokia sentsibilizatzeko. Azkenik hainbat poster prestatuko ditugu ikastetxean dauden txorrota guztien inguruan jartzeko eta ura aurreztu behar dugula ez hasteko. Etxekoekin partekatzeko eskuorriak ere prestatuko ditugu. Eta gogoratu, ura baliabide natural mugatua da. Beraz, denon ardura da bera usaintzea eta alferrik ez xahutzea. Tanta txikiek aldaketa handiak baitakartzate.